1970an, atzo goizean, anekitasunean hasi nintzen idazten ekonomiaren buruz. Eta denbora hartan, dakizuenez, edo gutxienez batzuk dakizuenez, kapitalismo industriala zen nagusi. Eta nik irakurri nuen lehen liburua, 80ko hamarkadan zen, Marxen, titulua zen, gainera esperaz dago, alokairua, prezio eta irabaz. Nik uste dut oso liburu ederra dela, kapitalismo industriala ulertzeko. Benetan orain beste kapitalismo motan gaudela, eta hori ere da liburuaren tesia, baina nik uste dut hasiera izugarrizko dela. Bigarren nolabait mugarria zen 1980an, Stuart Holland bizirik dagoen oraingoz ekonomari batek, itinar batek, Uncommon Market, hau da, merkatu ez komuna, ez merkatu komuna, merkatu ez komuna plazaratu zuenako. Stuart Holland hau dago orain honetan dago Portugalen, oso kritikoa da Europarekin, Europa benetan ustez dago norazean erabat norazean, eta loan bera ere segitzen du kritiko izaten, honek Stuart honek, eta plazaratu ditu zenbait ideia hildo horretatik. Laugarren kontua, hirugarren jomuga, Michael Hudson. Nik ezagutu nuen Michael Hudson interneten, eta orain dela 2006an, orain dela 5 urte, 11 e-mail, 11 posta elkarri, ez bakarri posta, liburuen mamia berarena da, baita beste batzuenare, eta konduzitu nuen, orain dela 2 urte, konduzitu nuen txutxi, ona ekartzen. Asko ikasi genuen, ez da gauza bera postaz edo liburuz edo ez dakiz zer persona batekin egoteko edo berarekin egoteko, ezta? Orduan, mamia da Michael Hudsonena, ez hori bakarrik, badago beste bat, Ray izeneko bat. Eta gero, sartu baino lehen liburuaren mamian, eskarrak eman egizkio baita Jokini, Jokini eman nion totxo bat, berak egiten duenean gauza bat egiten du, aparteko gauza honak egiten duela, eta nola Jokin, ez bakarrik universitatean mailan baizik, eta liburuetan ebetzen den, bitan banandu zuen liburu. Alde batetik, teoria orokorra, mundu globalean segretatzen den, eta beste aldetik, eta hori Euskal Herrian zer, eskerrik asko. Eta bigarrena, kontzitu dugu, txutxi honak ekartze. Errokarri txutxi laguna delako, eta jazten ezagutzen zuelako, baizik eta hankan, Euskal Herriko hankarekin ibiltzen dela, mugimendu independentista bat sortu naiz. Liburua bigarren partean badaukazue kapitulu luze bat, independentzia helburu bakarra, irtenbide bakarra. Ez dago estarik. Zutik aipatu du estatua daudela.